Gure eskuren hortzimuga edo azken helburua Euskal Herritarrok gure etorkizun politikoa libre erabakitzea da. Erabakitzeko eskubide aldarrikatzen dugu eskura dugun eskumen esparrua estelako nahikoa egungo herri erronkei aurre egiteko. Burujabetza osoa nahi dugu gure bizitzen jabe izateko, gure komunitatean eragiten duten auziei buruz erabakitzeko eta mundu garaikide honetan herri gisa aurrera egiteko. Nola sortu dezake gure eskuk ahots propioa eztabaida publikoan? Zeintzuk dira subiranotasuna behar izatearen gako nagusiak? Euskal Herrian abian diran eraldaketa prozesu askok burujabetza dute oinarri. Gorputzetatik hasi eta elikadura, energia, ekoizpen edo kontsumoraino, hezkuntza, hizkuntza, lan esparru eta pentsio sistematik segi eta generoraino. Gure eskuk eraiki beharreko nortasun eta diskurtso subiranista berriak, burujabetzak, aintzat hartu behar ditu. Nola kokatu behar da gure esku burujabetza material eta formalaren auzian? Zer ekimen eragile edo lan esparru sustatu eta uspotu behar ditugu? Nola? Euskal lurralde guztietan, baliagarria izango den proposamen politiko bat garatzeko alegina egingo du. Eta era berean, lurralde bakoitzeko berezitasunak aintzat hartuz, proposamen berezituak eskainiko ditu. Era berean, euskal lurraldeen eta erakundeen arteko harremanak estutzeko, estatu egiturak garatzeko, nazio ikuspegia indartzeko eta herrigogoa uspotzeko bidean sor litezken egitasmoak babestu eta sustatuko ditu. Nola eman dimentsio orokorra erritmo ezberdinetako estrategiei? Zein da euskal lurraldeen arteko harreman logika egun? Zeintzuk izan behar dira lanketak? Euskal herritarren gehiengo zabal batek bere etorkizuna libre erabaki nahi du. Eta gizartean adosgune dena, alderdi eta erakundeetan ere hala izan dadin, lan egingo du gure eskuk. Gobernantza demokratikoa aldarrikatuko dugu. Herri dinamika bezala, jarrera aktibo eta proaktiboa izango dugu. Eta gainerako aktoreen jarrera bat ala beste izan, ez dugu utziko inork gure eskuren jarduera baldintzatzerik. Nola sustatu ditzake gure eskuk, herri akordioak, eremus, eremuka, leiak gaindituz? Baldintzak daude aurrera egiteko? Itxaso subiranista bakarra da munduan. Arreta bereziz begiratzen diegu nazioartean ematen ari diren burujabetza prozesuei. Eta badakigu olatu berriak sortuko dirala. Baina ezin dugu horien zain geratu. Urrengo olatuak hartu nahi baditugu, igerian harrapatu beharko gaituzte. Ezinbestekoa da herri horien esperientzietatik egin beharrekoak eta egin behar estiranak ikastea, eta haiekin harremanak estutzea, elkar elikatuz eta elkarlanean aritzeko aukerak sortuz. Zein harreman estrategiko izan behar ditu gure eskuk nazioartean eta nola irudikatzen dituzu aurrera begira? Munduko subiranistekin elkarlanean zer motatako ekimenak sustatu ditzakegu? Autodeterminazio eskubideari buruzko auzia nazioarteko komunitatean ere ebazten da. Europa mailan subiranotasunaren lurralde gatazkei konponbide demokratikoa emateko tresnak behar ditugu. Eusko Ikaskuntzak eta Institut de Estudis Catalansek sustatutako jardunbide egokien kodea prestatzeko oinarriak abia puntu interesgarria izan litezke. Baita, Europako argitasun lege bat sortzea ere. Eremu honetan Euskal Herriko beste eragile batzuk ematen ari diren aurrera pausu hauekiko, zein da gure egin beharrekoa? Nola gizarteratu eta ezagutarazi ditzakegu gure dinamikarekin? 2013an, herritarron garaia dela esaten hasi ginen. Eta ia 10 urteren ondoren, konbentzimentu berarekin berresten dugu ideia hori. Herritarron aktibazio eta konpromiso iraunkorra da, garapen kolektiborako bermea. Argi ikusi dugu herritarrok izan behar garela burujabetza prozesuaren motore. Horretarako ezinbestekoa da gure eskuk, ildo mobilizatzaile eta alduntzaile ambiziotsu bati eustea.
Zer ekimen egin daitezke gizartea aktibo eta ahaldundua mantentzeko? Militantzia ereduari buruzko eztabaida ez da berria. Azken urteotan, herri mugimenduok zailtasun handiak izaten ari gara orain arteko ereduari eusteko. Esana da, erokeria dala behin eta berriz gauza bera egin, eta emaitza ezberdinak espero izatea. Gure etorkizuna libre erabaki nahi dugunok, gehiengo zabal bat osatzen dugu. Eta komunitate zabal hori saretzea eta operatibizatzea izango da gure apostua. Nola irudikatzen dugu antolaketa berri hori? Nola antolatu sare funtzionamendua? Nola erakarri eta mantendu ilusio zahar eta berriak?